Garko honetan, bigarren kontzertu honetan Andoaingo Lorratzak taldearen txanda da. Duela 2 urte ekin zioten ibilbideari, bai Garazi Jauregi, ahotsa, Maider Etxeberria, biolina, Malen Otxoa, gitarrak eta Rebeka Gestoso, ahotsa. Beraiek aitortu duten moduan eta esku programan agertzen da moduan, ilusioz eta proiektoz betetako 2 urte izan dira. Musika beraien parte sentitzen dutelako eta jendearekin partekatzea gustatzen zaielako, musikaren bidez beraien bizipenak islatzen dituen melodia goxoak prestatu dituzte lehen disko honetan. Hainbeste amestu, sentitu eta desiratu neguna iritsi da. Amorotoko musikorta estudioan grabatu dute Xabi Navarro Jotaren eskutik eta lehen lan honen izenburua Oinutsik da, kalean dugu da. Eta zer hobeago, etxean, familia eta lagunez inguratuta egitea baino. Atxaldeon, eta eskerrik asko mila esker Lauron izenean honea gertuatu zeaten guztirik. Eta baita ere, bihotz eskerrak eman seiaz elkartea gaurko egun hau eta hemengo ekitaldi hau posible izateagatik. Gure ibilbide musikala aipu batzuk inez, duela 3 urte hasi ginean gure bidea jorratzen. Eta diskoaren bidea, behar duxiago etorri izan. Lanian zehazki diskoantzako pasadan irailean hasi ginean, eta urrian grabatu genuen musikorta estudioan Amoroton. Eta, Amorotoko egun horietako 2 bide lagun ezinbestekoak izan zian, batetik Aitorri Barguren, gaur gukin jotzeko plazerra okiko deuna. Eta, hainbat kantetan bere ekarpena intziguna gitarrakin, eta bestetik Anemaiza gaua, argazkik ateatzen eta ituzana gure lorratz hori betiako gehatu dadin. Eta, diskoan izena Oinutsik da, ez dakizunetzako horreatik gaur Lauroko Oinutsik etortzea pentsatu dugu. Eta beste gabe, mila esker denoi etortzeagatik, benetan gutzako izugarrizko plazerra dela auzuekin konpartitzea, ilusio handi gaitu egun badalako, eta beste gabe, kontzertua hasiera emango dugu. Kontzertua hasteko, lehenengo kanta diskoan izenan Bataioan arrazoia edo izan da kanta hau. Haur baten lehen pausoak izena du, eta haur baten lehen pausoetan oinarritzen den kanta da. Azken batean, kritika txiki badakan kanta bat izan daiteke, jaiotzen garetikan, bai mutila, bai neska izan. Gizarteak bere estereotipo ideal hori edo jartzeigu gure oinutxetan, zeren mutilei futboleko zapata batzuk edo neskai kristalezko takoia. Eta azkenen gu gaur musika mundun aur jaio berri batzuk bezala geha. Eta musika genero batekin identifikatu beharrean gure genero propioa edo eukitzea erabaki dugu eta horretik gaur Oinutsik hasiko da.